Munduko saunai handina. Hemen aldagelak. Aldagelan, beitu. Toma esa, acojonante. Kaineroa, kaineroa, zerbeza hartzeko. Acojonante. Gero kanpon aterrazia bat etola dago. Hemen dago sauna, acojonantea. Baina ezin de barba sartu, za ez dela kamara izorrako zait. Ez, hemen dutxara. Dutxara eta dutxan urrengo bate hortatio. Saunea. Acojonantea. Eta gero, saunatik anatatzen za korrika. Ni bantxe azkeneko baino hartuta. Inak ere bainatakoa. A ber, harrapatzen ditan. Eta txak. Acojonante. Gude 15 graduta hola dago. Mere zotza dago, Baina, kontraste hoi da, eharra. Munduko saunaik handinean, hemen, Kuopion. Eta inekita diok hemen txe. De puta madre. Kiston txokoa, kiston txoko. Txoko parega gara. Eta horrekon saristoka punki aldea hola jungien da, bide mato beste badaukezu ez da fondon ikusten da, zubi bat, eta gero hango irlan, behatzi ordu ibile ginela biziketak ginen, boltaka, teke. Amantxe. Acojonante. Mono gaztek, nik ja azkeneko bainutxo hartu dut, izen ba demora batzen, ordulerik eta zerbez hartu dut barrua eta gaintxe dutxa bat hartu, zerbezatxo bat, ziarrotxo bat, eta munduko errege. Eta gure ingurun jende batzuk esaten duen bezala. Guain gu baino beto dauna, putaseme galanta. Bueno, izango duzue gure berri. Aio!